2018ko azaroaren 23an hasi zen Euskaraldia, eta 11 egunez Euskal Herri osoan 225.000 lagunek hartu zuten parte aurrekaririk gabeko ariketa sozialean. 2 roletan banatu ziren parte hartzaileak, batzuk hau bizi, besteak belarri prest. Helburu nagusi bat zeukaten, beraien eta ingurukoen hizkuntza ohiturak euskararen alde aldatzea. Baina, zein eragin izan du Euskaraldiak? Aldatu aldira hizkuntza ohiturak? Galdera horiei erantzuteko ikerketa zabal bat eginda. Euskaraldiko parte hartzaile guztiei 3 galdetegi pasa zaizkie, eta 18.300 eta 93 lagunen erantzuna jaso dira. 3 egin dira galderak, Euskaraldia hasi aurretik, amaitu berritan eta 3 hilabete beranduago. Horrez gain, Euskaraldian parte hartu duten herrietatik 20 hautatu dira, eta bertako herritar eta antolatzaien bizipenak eta iritzia jaso. Guztira, 453 testigantza bildu dira. Erabilerari dagokionean, Euskaraldiaren 11 egunetan 20 puntu igo da euskaraz dakitenei euskaraz egiteko joera. 3 hilabete beranduago, abiapuntuko maila baino 5,6 puntu gorago geratu da. Beraz, Euskaraldia gai izan da hainbat harremanetan hizkuntza jokaera berriak finkatzeko. Lurraldeari dagokionez, ekimenean izena eman dutenen artean, euskarak gehien erabiltzen zutenak Gipuzkoan eta iparraldean zeuden, baina hazkunde handiena, euskarak gutxien erabiltzen zutenak zeuden eremuetan nabaritu da. Araban, Bizkaian eta Nafarroan hain justu ere. Adinari dagokionez, 16 eta 24 urte arteko gazteak izan dira, Euskaraldian zehar euskara erabiltzeko joera handien erakutsi dutenak, baina era berean, horiek izan dira Euskaraldia amaitu eta 3 hilabetera jaitsiera handien auki dutenak ere. Euskaraldiak belarri presten jokaera aktibatu du, beren konpromisoak eskatzen zuenetik harago. Euskaraldiari esker, euskarak gehiago erabili baitute. Euskaraldian sortu diren iritzi eta sentimenduen artean ondokoak dira nabarmentzekoak. Parte hartzaileek zenbait errealitatez jabetzeko aukera izan dute. Adibidez, ohartu dira norberak uste baino euskara gutxiago erabili ohi duela, bai eta inguruan dauden euskaldunak uste baino gehiago direla ere. Taletasuna sortu da, eta parte hartzaileek babesa sentitu dute hizkuntza ohiturak aldatzeko ahaleginean. Ahulgunerik aipatzekotan, parte hartzaileen ustez Euskaraldiko mezua euskal komunitatera mugatu da, eta ez da erdaldunengana behar bezala iritsi. Bestetik, entitateen aldetik engaiamendu falta sentitu duenik ere bada, ekimenari babesa agertu arren, hizkuntza erabileran aurrera pauso handirik ez dute erakutsi entitate horiek praktikan. Euskaraldiaren ikerketaren txosten osoa ikusgai dago sarean. Orain, ikerketak emandako emaitzak lasai aztertu eta aurrera begira hurrengo ekimenetarako ikasgaiak ateratzeko unea da. 2020ko azaroaren 20tik abenduaren 4 izango da Euskaraldia bigarrenez. Orduan izango dugu aukera ikerketan ikasitakoak praktikan jartzeko, eta bitartean eutsi diezaiogun denok herriz herri antolaketa lanei.